Horketa oso nagoen dela gizi kontuatu naiz, gaina horrekin, kurioso da, askotxizakin relazionauta. Eta han ere, ni izan nion Sicilio behin, ni nahi dut talde montado, esango nion erderaz, quiero hacer un grupo, beak esan, pues muy bien, no sé qué tal, ni eta beste bi hiru lagun batzukin, nirekin antzo zen ikasten batzukin, montatu genuen talde bat, gitarrakin, eta orduan gitarra asentzea musika, Zeu zinen gitarristi esaten? Bai, horietako bat, ni gitarra zintzako zen, beakin, Sicilio beak ere irakatziza. Eta horra zintzen gitarra zea tipo diatonikoek jotzen, la, mi, ta, 33, eta hori dena, olako kantak. Eta ze kanta zian, gero kontatu naiz, zian kantak, gero kanta-kantari liburuan, amengo Nemesio Etxanizek, ateata zaukala, beak gero irakurri dut, Nemesio amengo apaiza, atea zoan libro bat, euskal kantakin ez, kanta ezaguna ziren euskaratuta, kanta batzukin ateazion. Eta haietako batzu, gero kantatu zituen gure inguruan zian Duo Txairo, Hermanos Argoitia eta Cecilio Pagoa. Osetan oinarritute, hasi zinen ikasten... Bai, gero kontuatu naiz kanta horiek libro hortatik handatu zela. Anna eta Anna, hauxe da lana, ez dakizu eta. Nik akoratzen ze kanta ikasten nuen, kanta-kantari. Kanta-kantari jauna, eta bezia, atzo txuntxun, gabre txuntxun, baiek libro hortan daude. Nik ez nekien, gutxi Sicilio Pagoak erakutzita. Zuretzago zan, beak erakutzitako kanta bat gehiago? Eta horrez izan, giro hortan, Indartrabesen historia da, Indartrabes motatu gendu, baina gure musikia jotzeko. Guk geneukan opera rock bat edo, eta imitatzen Ju eta Cuadrofenia eta Tommy eta hori estetika hori dana ez. Eta gure musika, baina hortikan inoa ezi joa zen. Zu markinan ondarroan da bal eta jarraitzaile batzuk bazakazun, baina inoa ezi joa zen. Eta orduan jasi, gu baino, orduan edadorietan 2 urte asko dira, ez, diferentzia ukitzia. Eta gure tako batek zakan, gu baino 2 urte gehiago, Joseba Moreno. Eta orduan arek esaten zian, zatik ez, igual, esaten ditxonek, porque bea Sandy Jockey, Venezia diskotekan Saturnen, eta esaten diz, zatik esate azten orduan dantzaldia berbenak oso, arruntak oso modan, derrigorrezkoa zen, erosen festatan edukitzia. Eta orduan, zatik esateat, gutzako hau zen patxangala, nola, gu gea artistak eta gu gea sortzaile de primera esto, eta baina diru bat atzeko, instrumenteok erosteko, eta instrumenteok beste gauza da, eta orduan, gu egon ginean, Indartrabesekin pagatzen bengoa Donostiko handikan zea letra danak, hori bai, materiala geneukan primera manokua, ez? Baina dana taldekua eta gure tipo kaja komun edo, ikutxa. Eta orduan hasi ginen berbena jotzen. Behin, askotxizan ere jogen du, hemen plazan, joratzen ez. Pixket, inspirazizue talde mailan Indartrabes hortan, zeuen estetika... Hori da, baina gero sustentu edo bintzen... Sustentu hori, instrumentu apatzeko. Hori da, zeuen talde bezala aurra zei balizeteko eta baliabide bitzeko, berbena hoxe... Hori da, eta 2 urte hon ginen jotzen horrekin, eta baita ere bitartean ere musika egiten genuen, etzalek ere lehengo diskoa itoitzena, berez da Indartrabes. Horrezak, ateatzeakuan esan genuen, Indartrabes ja izen daia berbenerua... Etzen duten horrekin igual identifika honek erneko egun, ez da? Apurtu behar genuen, eta orduan bilatu behar genuen beste izen bat. Eta orduan baten batian, aditu bati, motorkoar bati esango da, esan lau izen aukeratzeko, eta gupetatzen genuen arek esan zula, eta aietako bat hartu gendula itoiz, eta guain esaten du bindik, beak ez zula esan. Zainok ez dakit nondik gertzen du. Guetzako ondo sunatzezun. Porque ja, hasiera batean pizkat Indartrabesea, indarra eta pizkat, itoiz sonatu behar zen pizkat gehiago, tipo Camel, Pink Floyd, psikodeliko... Abstraktu, bai, eta beste onda... Ze iruditzen zatzu, badibidez, euskal kantari askok, edo taldiek, behasen letrak edo erderaz, edo japonesez, o inglesez, beste hizkuntza baten konposatzie, ondo geizki, ez bakarrik hori, baizik eta iruditzen zatzu, igual ate handixao bat zabaltzie dela, o igual zatzu, idiomiek ez dauke garrantzik... Hori norpean, zea da, ez, dezizua da, azken baten batek katatzen badu 3 hizkuntzatan, beak aukeratu du zea hori egitea, eta hori izango da bere marka, ez? Ez dakit, izan da, edo beste batek... Ezkeri norberan nortasunen arabera... Hola baldin bada, bai, oain, izaten badak kalkuluakin, euskaraz kantatzen ere, baina hau berehala bukatu oso txikixea da, eta, oain, hau dana erdeaz kantatuket.
eta igual ez du funtzionatzen erderaz, hori gaina ondia ejemplo batzuk, de repente eman pausua eta ez, eta gu erakoratzen ez, nian ja Madrilen grabatzen genuen diskoak, eta ja epoka oso komertziala zanean daula, eta han grabatzen Madrilen disko estudio batean orduan oso modan zabana, eta orduan Maria Gora zaban kanta bat oso pegadista eta oso ondo sonatzen zuna, eta orduan CBS, eta atzetik, beti duten zen atzetik, esketzen, erdera zen, esketan, eta gutako batzuk, zatik ez, eta beste batzuk, esaten zigote, bueno, aunque sea kanta bat, eta nik orduan esaten, kanta bat baldin bada, o danak, ezin da, kalkulo horrekin ez dakazu garantizauta. Eta azkenien... Bueno, bi hiru buelta eman genion eta betatzen genuen indar gehiago ekondula euskaraz kantatzen jarraitzen, naiz eta zea batian, edo euskalo, porque gero gu asko ez gara mobitxu talde bezala, baina oain kontatu gure musika asko mobitxu dela gu baino gehiago, asko zegoen. Eta orduan musika bea nire ustez ona baldin bada, odain edo bixar edo euskalo noiz aiatzen da edo ilusio horrekin behar dezu gauzak. Bestela inork ez daka bere neurri behar nahi duen neurri beti petatzen hau txikisa. Esate bateako nik esaten nuen orduan. Bai, Espainiantzako mekano bukatzen da Fuenterrabian. Endaian inork ez du ezautzen. Eta gu orduan esatzen duen Frantzia telefon bukatzen da Endaian, eta Hondarribian inork ez du ezautzen. Osea, haiek ere problema berdina zaken alde hortatik. Bakoitza daka bere... Gero hauek izan dian ere geroko hausnarketak. Baina momentuko gaina oso gaztea zea eta oso azkardi joa dana eta segita... Itza orduan, kasu honetan izan zen musikan ondoren jarritako edo gehituteko gauza bat. Adibidez zure konposaketatan, bai rockien, da inkluso gero klasikuen ahotsantzat idatzi dezunien, ze garrantziru itzazatu daukela hitzek musikan barruen. Osa, papel nagusi badauke, depende ze formatotan, depende ze estilotan... Bueno, hasiera batean ez du maten lekoi dakanik. Ez zu musikoa zea, eta orduan beti zaude pentsatzen musikan, sonidutan, organizatzen, diskurtzua, kantatzen bat ematez, baina hondik ez dakizu zer. Hori, lehenko itxen badazuen musika horretik ez. Baina gero, jartzeakoan, porque gu askotan ezateako itoitzekin, egiten gendun maketak eta hor digan igual letrak inggabe, ezateako egal egiten txantxangorri. Horla zauan, eta nik pasatu nire atxagai, eta beak hori jarri zion histori bat monta osoan horren gainean, eta jarri zion letrak, beak oso inteligentia da, eta ikusi zuen musika oso harina da, oso de vuelo, eta orduan horlako historia oso perfecto, ez zoan jarri letra bat hitz egiten, ez dakit... Bai, de precision ingurun. Bai, esate bateko. Orduan, gero, egokitzeko gero, hartu behar dian neurri batzuk. Eta gero, hasiera baten kontuatzen, gero letra sartzen da, eta hasiera baten da pizkate golpe bat, de repente batezu gauza signifikaua da, de repente bisiblia, ez? Baina gero jakston pixua ematen dio, hitzak, naiz eta gero musikoa ematen dio gehiago, garrantzi gehiago musikai, eta batzutan, legunia esan izan askotan, igual ez nahi fijatzen asko ze daida esaten dioz, kantatzen bat, egoten Daniel, baina hitzak, aparte bere edukien gatik, badaka fijao etxen dugu hor, fijao etxen dugu eta pixua ematen dio musika horri. Eta gero azkenia... Gaina publikoare iruditzezat oso garrantzitsu dela letria ez, bueno ez dakit. Bai. Letra bat, nik behintzat kontzertu baten baldin manago eta letrien ulertzetan momentuen, Ez que ni askotan, batzutan pizkate... Garrantzitsu dela. Ez aspertziarren edo batzuetan botatzen ditu gauza bat erdi provokatzeko edo moduan, eta batzuetan esan den nuen, bueno, eske letrak gu ez genuen ematen importantziazko letra, gezurra hundia. Hori esan da kriston gezurra galanta, ematen ginen kristona, de hecho, gure lehenengo ituitzen da guk ez genuen etzen, bueno, ni lauteatu noan, berri horrezko dalako, ez alako, baina gure lehenengo diskoan, Joseba Alkalde eta Joseba García ni Bilbon Universidad deusto Poetas por su pueblo eta beste poesiaz euskeraz batzuk. Eta nugu leketxarrak eta guztau, hango letrak oso egokiak, bai sonido aldetik eta bai ze kontatzen zegoen, pizkat oso surrealista. Orduan gure musikakin, hasierako musika itoiz
pixka Pink Floyd oso ondo jotzen zen, esakan, ez zoan eskatzen berehala han ze esaten duen baizik eta orduan hitzak oso gu inportatzea asko ematen genio. Esan leiket posa ondixena ematen itxena eta hori gertatu zat, hasi nintzen nian, baita ere induan, baita ere asko etxean jozan, aurretxo tromboiakin da sokantzako, eta gero esan nien musikoak zian Real Filharmonia de Galicia, polaka eta amerikano, eta esan, está muy bien, no, es que está muy bien escrito. Eta, jo, netzako da, hori, esan bazian, no, es que es muy bonito, bueno, vale, o muy original, quiere decir que... Baina musiko batek esate izunin, está bien escrito, esan nahi du, komodo ondala, tesituran barrunda bilela, eta orduan horrek, beti horrek ematen izkizton, eta azkenekoa, Mari Jose esatzen du, baita egin nuen bersio bat ez da oso ona, baina Leketxoko bandarako lauteatuna, gero kantatzeko abesle batek ere kantatzen zuen gainetik, eta de repente idatzi noan, bandarako, eta esan zian, hango zuzendariak esan zian, Jose Suin zauan, de refuerzo, eta Jose Suinek esan zoan, el que ha escrito esto es clarinetista. Pues tiene razón, porque chiquitan ikasi no es lo que... Kriston zeman, o sea, que está bien escrito, horrek, netzako ofizio, musikana netzako badaka alde artistiko, poetiko hori, komunikazioko hori, baina baita ofizio musikona, nire horrek asko betetzen nago, asko. Izango nuke bestia baino gehiago, bestia badaki zehose da, katera igual jendea horrean kantatzen da, bai, baina ja, zela ikusi dut hori, bestia gehiago, osea... Inkonformista. Ba, igual, izango da. Kompozizioa dedikau nahi dezu, o dedikatzeko aukeri edaukezu, baina zeure reto bada, o batematek etortzatu da izu behio, Juan Carlos, hau konposauko aldezu, o zeu esatezu, hau konposau nahi dut. Bixetatik izan da, itoiz esan, inork ezigun esan, Euskal Herriak behar dugu olako talde bat, ez, gu hasi ginen, eta gu mutatu genduen hori. Eta gero ematen dugu, kauza berdina honekin. Ni desitxu nuan, ematen duela beste konposatzeko era, baina beste estetika baten ematen nuan pauso hori, oza, sartzen nuan beste jende bat ezagutzen, ordu arte ez nula ezagutzen, beste hainbat musiko. Eta hor sartzen ditzen, eta horren harira, etortzen zian, por ejemplo, akordatzen ez kuartetun atzetik, etorri zite, Quinteto Solo Zabalonzetik, edo David Azur Zaire Kororako, idatziko zu, pentsatzen zeuen, idatziko nula asko ze, haiek uste du, pentsatzen zeuela pixkat, errazo eta pixka patola eskuniko zela. Eta ni zartu nintzen, nire editoriak esaten, es que, estás puesto como todos los demás, nire erronka hori da, ez? Baina orduan bixak, azken batean, zuk aukeratzen duzu bide hori, eta gero, gustatzen batzaio jendia edo musikoak eskatzen dizute, baina inkreiblia, zuzenian, Hau, oen dala 2 urte edo nengoen Fnaken, Bilbon, denbora pasa, eta hango televisio batian, hau, jotzen. Led Zeppelin Black Dog, Parro Negro guditzen ginen, eta hola giltu nintzen, baina hola. Eta nire onduan, ni bestelako iesudun bat, beste bat. Eta aurretika pasatzen ziren gaztiak eta kasuek ez ziren denetzen hori. Ja, baina. Hau. Zazpi bat. Hau, bueno. Hau betiko 70s. Baina riff hori, bajo eta gitarra gauza berdina etxen, increíble. Eta baterixa hor. Bai, inderra. Gu gazia ginela, gu ginen ordenaz izan Euskal Roka edo gu handikan irartzabez ginen, eta niretzako Euskal Herrian egon Euskal Rock talderik onena dudei gabe, errobi izan da, eta disko hau egin ipintzen joanena, gaina grabatu izan zuzenian, Tolosan eta Azkoitian, Bastartxon, Sarrian, ni honitzen ere akoratzen ez, porque orduan ere fokuak eta guri hasian, indartrabezen hasian, eta orduan alkilatu genian, baina guretzako zian maixuak edo ez. Eta honen antzekoa, eta kanta hau da, bueno, gure, bueno, marabila bat. No, esatzen du, aitarik ez dut. Grupazo.